Egia esan emakumeok hasieratik egon gara Mondragon Unibertsitatean esparru askotan irakasle bezala, ikasleak, ikerlariak, administrazio eta zerbitzuetan, baina egia da gobernantzan postutan oso erakunde maskulinizatu izan dela, hasiera mintzat. Bueno, eskola nabaritu da emakumeen hazkuntza irakasle ikerlari postuetan azken urte hauetan. Zuen, bidea egiten ari gara. Bai, nik uste gobernu batzordetan hori nabari da, ez gaur egun Mondragon Unibertsitateko Kontseilu Errektorian 35%. Emakumeak eta aldiz gogoratzen dut 20 urte dala, 18 kidietatik 100% gizonezkoak ziren. Aldia bada. Ia da, Mondragon Unibertsitatea gizartearen parte dela, ez dela oasi bat, aparteko egitura bat, eta gizartean pausuak emoten dien enean unibertsitatean ere eman ditugu, ematen ari gara eta badauzkagu emateko beste batzuk. Mondragon Unibertsitateko organoetan hartzen dien erabakietatik bat aipatu beharko baneu, nabarmenduko neuke fakultadeek ero unibertsitateak Bilbora egin dauen saltoa. Bai, erabat. Eta gainera, unibertsitatearen estrategiarekin lotuta, nik aipatuko nuke lehenen graduaren nazioarteratzeak. Ekintzailetzarekin jarraituz, nik aipatuko nukena da irekin proiektua. Industria ekintzailetzarako sortu den eraikuntza eta proiektu bat. Nik gaur hemen elkarrekin gazela ikusitzak ekartzen duz burura unibertsitatearen berregiturak eta prozesua bera eta Baskulinari Zenterren sorrera. Orokorrean nik esango nuke bilakaera oso positiboa izan dela, maila guztietan, ikasleen artean, irakasleen artean, ikertzaileen artean. Eta horretaz gainean nik uste lortu dugula bizibilitate oso garrantzitsua, Niri arro sentiarazten hauena da ikasle izan dudan emakumezko bat lankide izatea gero. Edo hori baino gehiago industriara joan eta bertan lanean ikustea, Igual adibide horietatik abiatuta da Mondragon Unibertsitateak eta fakultate bakoitzak berdintasunarekiko hartu dauen konpromisoa eta bandera hori, Guzti horrekin ados egonda, nire kasuan igual apurtxo bat orokortuta esango neuke, hezkuntza kalitatea, bikaintasunezko ikerketa, auki dauen guzti horretan, emakumeak zer esan handixa auki dauela, danok ipini daula, emakumeek eta gizonezkoek gure aletxua, gizartea eraldatzeko daukagun konpromiso horretan, eta arro sentiarazten nagoena da ikustia horren emaitza. Nik sentitzen dut kolektiboa osatzen dugun emakume guztiok oso baliotsuak garela, pertsonalki, profesionalki, konpromiso handiarekin, eta gaina sentitzen dut kolektiboan badagoela militantzia, gai honen inguruan orduan errez ez dagoekiko, baina segurazki lortuko ditugula gauzak. Gizartea aldatzen doan einean eta industriara emakumeak erakarriagoak edo industriatik erakarriagoak sentitzen diren einean, ikasle gehiago izango ditugula eta ikasle hauek prestatuko ditugula industriarako eta nik uste industriara begira ere emakumeen kopurua handitzeko aukera izango dugula. Nik uste ondiok badauzkagula espazio batzuk konkistatzeko, eta espazio horietan egoteko moduak ere, ez da betaurreko feministak ipintzea, baizik eta izaeran bertan, begirada hori garatzea, eta ez hori bakarrik, baizik eta aniztasunaren izenean espazioa emotea danoi, izaera guztioi, eta hori indartzen jarraitzea eta horrekiko konpromesua garatzen jarraitzea unibertsitate mailan. Nik uste dut hori ez. Aipatu dozun horuen itxeko asko dau, baina nik uste dut oinarte behin azkenien hori da gure erronka, nik uste dut sentzibilizautagaz, eta
Guztot aurrera begirabe, aurrera pausoak emuten jarraituko gula, ez?